Kaixo, nola eduki Google Driveen dokumentu bera bi karpeta desberdinetan. Adibide honekin azalduko dizuegu. Adibidez, ipuin lehiaketa antolatu dugu ikastetxean. Hemen daude ipuinak. Eta gehien gustatu zaiguna izan da bigarren ipuina. Eramaten bat dugu ipuin hau saridunak karpetara, hemendik bigarren ipuina desagertzen da. Saridunak karpetan badago, baina ipuinak karpetan ez dago. Egin nahi duguna da dokumentu bera bi lekuetan egotea. Kopia bat egiten badugu, bigarren ipuinaren kopia bat egiten badugu, eta kopia hori saridunak karpetara eramaten badugu, bi dokumentu desberdinak dira. Eta jatorrizkoa aldatzen badugu, aldaketa horiek hemen kopian ez dira isladatuko. Beraz, horrela ere ez da egiten. Egin behar duguna da hautatu ipuina, klikatu eraman ona, hautatu karpeta, baina begira, hemen eraman jartzen du. Teklatuan kontrol tekla zapaltzen badugu, gehitu agertzen da. Askatzen badu, eraman, baina zapaltzen badu, gehitu. Orain bai, klikatu, eta bigarren ipuina dago ipuinak karpetan eta saridunak karpetan. Dokumentu bera da. Bata aldatzen bada, aldaketak ere bestean isladatuko dira. Eta karpeta batetik edo bestetik ezagutzen badut, bietatik ere desagertzen da. Beraz, kontuz. Eskerrik asko, agur!